gaurkoan ekarri nahi izan dugu zestadora, orain presoak dinamika. Manifestazioa ditu dugu, 20 aurpegi ezagunek sustatua. Eta besterik gabe, aldarrekatu nahi duguna da, badela garaia ja behingoz presoen gaiari irtenbidea emateko, hau ezin dela gehiago atzeratu, ezin da usteldu, ezin da utzi egongo ez balitz bezala hor izkutuan, eta besterik gabe, gonbidapena luzatu nahi diogu ere estadotik, jende guztiari urtarrilaren 12an Bilbo eta Baionara hurbiltzera, kaleak betetzera, bere egitera aldarri hau eta denon artean behingoz bultzada gogor bat ematera euskal presoak Euskal Herrian egon daitezen euren eskubide guztien jabe.